Ongi etorri dan hori 2021eko txumaren laburpen honetara. Iazko geldialdia eta gero aurten berriro ere txuma martxan dugu eta ohikoa den bezala eta 2019ko salbuespena eta gero berriro ere kadete mailarekin gaude txuma lasterketa honetan. 3 egun, Erandio, Leioa eta Berangon, Bilboko itsasadarraren eskuinaldean eta estatuko kadete honenekin, bai Euskal Herriko hainbat talderekin eta baita ere estatutik etorritako hainbat talderekin. Hemen duzue taldeen aurkezpena Erandion egin zana lehenengo etapa baino lehen. Guztira 35 talde esandakoa eta lehenengo aldiz talde gipuzkoarrak hor ikusi ditugu Jarrualiko lan taldekoak, baita ere Ulma taldekoak. Eta beno, hainbat talde gipuzkoar etorri ziren lehenengo aldiz txumaren lasterketa honetara. Esan bezala guztira 35 talde, inskripzioa guztiz beteta zegoen eta estatuko onenak zeuden. Tartean Valverde, Stefano Gartzeli edo Logos taldekoak, gitaren oski etxekoak, Gastronomia Baska, Urdaibai eta noski etxekoa dan bake taldea antolatzaileak eurak dira ba. Lehenengo egunean Erandion zegoen etapa hainbat itzuli eman behar zizkioten 3 aldiz, EH Ura eta Kiron ospitalera igota, hori izan eguneko zailtasuna, eta beste hainbat aldiz, 3 aldiz, Bilboko itsasadarrera jeitsita, azkenean 8 bat giren zuten bueltaro, eta 2 aldiz, buelta bakoitzean, helmugatik pasatzen da. Eta beno, behin aurkezpena bukatuta lasterketaren zuzendaria den Javi Garziarekin hitz egin nahi izan genuen bera, antolatzaile modura erronka handia izan du, pandemia garaian horrelako lasterketa bat antolatzea ez baita bat ere erraza, baina lortu izan du eta berekin hitz egin nahi izan dugu, ea nola joan zaion. Este año traemos la novedad, intentamos volver a la normalidad. Lo cual significa que esperemos que nos salga todo bien, ya vemos que el ambiente es extraordinario. Ahora lo que vamos a intentar hacer es que la gente funcione bien, en el sentido de que sea todo Dios colaborador. Muchas trabas, pero al final lo bueno de todo esto es que se va a hacer y ya estamos en ello. Eta baita ere, lasterketa zuzendaria den Mikel Praderarekin hitz egin genuen hasi baino lehen. Beste, aurten bereziki oso zaila izan da, ez da, COVID egoera dela eta lan asko inbertzen dugu, gauza desberdina, baina betiko ilusio eta motivazioakin da, hemen gauz beste urte batez. Antolatzaile bezala urten urte berezia da, ez da, bai podium aldetik, bai jende aldetik, asko ze murriztuago dana, baina gure helburua da formakuntza eta disfrutatzea batez kadete hauek bizikletakin eta hemendik
urte askotara eurek bai xumaren oroitzapen onak izatea. Nik uste dut, ilusio aldeti da oso kategori polita, eurentzako nobedade bada hau, eta behitu, berra urten beste urte batzuetan bezala danak disfruta egiten dut. Eta horrela txirrindulariak presi irtetzeko, baina noski lehenago Euskal Herrian aurrezkoa izan genuen. Eta hor agintariak 3 udaletako alkateek zinta moztu zuten, bai Erandio, Leioa eta Berangoko alkateak zinta mozten. Eta bain zinta moztuta, orain bai, irtera neutralizatua, 200 txirrindulari Mikel Pradera zuzendariaren esanetan, eta hortxe dugu eguneko profila. Esan bezala, 3 aldiz igo barko dira Kiron mendatera, 2 puntuagarria eta baita ere 2 tarteko helmuga izango dituzte helmugatik pasatzean. Eta hor bai, irteera erreala 56 kilometro izango zituzten lehenengo etapa honetan, esan bezala, ez zen bereziki gogorra, baina bai, ikorak izango zituzten eta zeratik, kadete mailan ohituta gaudenez, erasoak non nahi ihesaldiak beti zaila dira, eta batez ere ihesaldi luzeak eta denborakin hartzea, baina hor, hainbat zaiakeren izan zituen txirrindulari bat, Tamirat Navarro, Lujando taldekoa, Aiarako txirrindu elkartearena, baina zaila zen, tropela bizi zebilen, eta saiakerak egon arren, lehenengo 2 kilometro hauetan aukerarik ez ihesaldirako. Hemen lehenengo saiakera metro batzuk hartuta, Valverde taldeko txirrindularia den Luis Alberto Lajarinek, Bilboko itsasadarrean hainbat kilometro egin zituen era bakarri, baina tartea gutxituta. Lajarinek 10 segundoko aldea lortzen zuen tropelarekiko, baina oraindik ere tropela bizi joan, esan bezala Tamirat Navarrok egurra ematen jarraitzen zuen eta azkar harrapatuko zuten 2 kilometroko ihesaldia besterik ez zuen lortu. Baina txirrindulariek ez zuten amora emango eta jarraituko zuten irasoka. Une oro ihesaldia lortu arte zaila izango zan arren. Hor ikusten dugu oso azkar zebiltzatela eta batez ere oso luz egin da tropela. Lehenengo itzuli erdia betetzear, helmugatik pasatzean, saiakerak, arabarrak taldea saiatzen eta oraintze hasi ziren lehenengo igoeran mendate puntuagarria, danak maila berekoak ziren, mailarik gabe, puntu berdinak baten ziren itzuliko mendate guztietan, eta hortxe saiakerak egon baziren, baina ez zen inor Eta hemen, mendate hasiera lehenengo aldiz ikoko zutena, ez zen bereziki gogorra, baina bai txirrindulari batzuei sufriarazteko modukoa. Tropela luzatuko zen, batez ere erdialdean, mailarin gogorrena zeguna, baina hor ikusten dugu Valverderen taldekoek nola zailatu egin zuten tropela kontrolatzen, baina oso zaila da kaetetan tropela kontrolatzea, hainbat taldeek bakarrik ihesaldia nahi dute. Hemen Jimenez Ganga taldeko batek saiakera egiten eta hala egin zuen, baina zuten aukera askorik. Eta hemen mendatea bukatzear zegoenean, Oriako txirrindulari elkarteko limusin taldeko Una Solano erasoa jo zuen eta metro batzuk hartuta lortu zuen mendatea bera bakarrik pasatzea eta lehenengo 3 puntuak berganatzea eraso gogorra bota zuen eta metro desente lortu zituen, batez ere bere helburua baitzan
aurre hartzea tropelai puntuak lortzeko, eta hemen mendatetik pasatzean 3 puntuak beraren zaiat izango ziren. Tropela mendatea pasata askar harrapatu zuen, eta jaitsiera oso askar batekin dana berriro ere luzatu zen, egia esan, jaitsiera oso ona zen, 3 erraietakoa eta oso zabala, baina ez zuen aukerarik ematen jaitsiera horrek ihesalditarako. Hemen berriro ere limusin taldeko txerrindulari batek erasoa jotzen eta saiatzen, baina esandakoa metroak lortzen, eta orain lehenengo tarteko helmuga eta egun itzuliko protagonistetako batzuk aurkeztu ziren lehenengo aldiz Stefano Gartzeliren taldekoek lehenengo tarteko helmuga hontan bere ganatu zuten tarteko muga, eta Martí Bravo horrekin izan zen lehena pasatzen. Eta Erandiotik pasatzean berriro ere, eta bigarren itzuli hau astean, orain bai 3 txerrinduletako ihesaldia sortu zen. Ibai Irizarri, Arturo Barros eta Lander Sanz txerrindulariekin hor dituzue pantailan, berriro ere Bilboko itsasadarrean tropela 30 segundoko galera zuen zirkuituaren behekaldean, iaia lasterketa erdia eginda zegoenean, tropela orain bai ari zen baimentzen ihesaldietako txerrindulariak tarte hartutzea, baina noski lortzen ez zuten txerrindulariak ihesaldian egotea saiatu behar ziren aurrea juten, eta horrela egiten zuten Jimenez Ganga taldekoek adibidez. Tropelaren diferentzia beti ere 30 segundokoa zen, tropela luze zijoan, eta berri ere metatik pasatzean lasterketaren etaparen erdian geratzen zen besterik ez. Hiru txerrindulariei beste txerrindulari bat, Gorka Korrez, Zadorra taldekoa batuko zitzaien, tropela hurbil zuten, eta bigarren mendatea hastean diferentzia 20 segundoko ingurua izango zen. Hor ikusten dituzue, ihesaldietako 4 txerrindulariak mendatea hasten, eta tropelan beste behin ere Valverde taldekoek erasotzen, eta 30 segundoko galera zen arren, geroz eta hurbilago zauden. Hemen, atzetik 3 txerrindulari zeuden jarraitzaile izaten, tartean Markel Beloki, Iridoi taldekoa, eta laster igoeran ihesaldia mantso egin zuen, eta atzeko jarraitzaileek harrapatu zituzten. Beraz, 6 txerrindularitako tropela edo taldea lasterketa buruan, eta berri ere bigarrenez eta azkeneko egun hontan mendate sariduna izango zen, eta berri ere Una Solano limusin taldekoa izango zen aurre hartuko ziona taldeari ihesaldiari kasu honetan. Beste 3 puntu Una zentzat, eta beraz gaur mendiko liderra izango zena erakutsi zuen sprinterako eta olako erasoak jozeko doai handiak zituela Una Solano, Abraham Olano handiaren iloba. Unasen erasoengatik eta hainbat abiadura handitzengatik ihesalditako txerrindulari batzuk atzera geratu zineran, eta 4 bakarrik orain izango ziren lasterketa buruan. Baina hemen Una Solano zaitasunekin jaitxeran, txerrindulari txikia, gorputz txikitakoa, hemen kaetetan hainbat gorputz daude, oraindik ere gazteak batzuk garatu dutelako bere gorputza, eta beste batzuk ume gorputza dutelako, eta diferentzia handiak daude, gainera desarroioaren mugarekin, bakarrik 16ko pinoia jarri dezakete txikiena, beraz, hemen tropelean erasoak nun nahi, talde antolamendu barik gabe, eta hemen tarteko helmugatik pasatzean, bigarren tarteko helmugan berriro ere tropelak abiadura galduko zuen, eta helmugatik pasatzeko lortu zuten txerrindulariei aurre hartzea, eta orain bai Ricardo Díaz Txilet izango zen 3 puntuak lortuko zituen txerrindularia.
eta Berandiotik atera berriro, eta aurreko itzulean bezala beste eraso bat, eta aurre hartuko zuena, segundo batzuk hartuta, eta Valverde taldeko txirrindulari bat, izango zen orain saiatuko zena eta lortuko zuena aldea lortzea. Hemen 8 kilometro besterik ez ziren geratzen, azkeneko itzulia, eta Valverde taldeko txirrindularia zen orain. Lasterketa burua Álvaro García Jiménez, hemen Astra buruatik pasatzean, azkeneko aldiz Bilboko itsasadarrera jaisten, eta atzetikan beste bitx errendulari Juan Hermosa eta Marco Gómez, bere IES-ean zijoaztenak, hor ikusten zuen, nola bakarrik buelta erdia geratzen zen, baina azkenekoz mendatea izan ezarren, Kirongo mendatea igo bazuten. Atzean, orain bai, talde batek antolamendua lortu zuen, eta oso azkar jarri ziren tiraka, baina 50 segundoko aldea zegoen. Esan dizuegu, protagonistak izango zirela, eta hala izaten ari ziren taldetik tiraka Stefano Gartzeli taldearen mutilak, Stefano Gartzelik berak zuzendutakoa txuma honetan. Hori ikusten dituzue, bi txirrindulari tiraka eta beste 3 aurre hartzen, beraz ia talde osoa tiraka iesaldia harrapatzeko euren apustuak gaur esprina zen, eta horrela lan egiten ari ziren. Jarraitzaileek oraindik ez zuten lortzen iesaldia harrapatzea, Juan Hermosa eta Marco Gómez ez zuten lortzen aurretik zijoan Álvaro García harrapatzea, baina pixkanaka aldea gutxitzen zen, eta helmugatik azkeneko pasatzean bai lortuko zutela harrapatzea eta azkeneko buelta erdia elkarrekin egitea. Hor ikusten duzu Álvaro García, eta 5 segundo eskazetara pasako ziren bi jarraitzaileak, eta ja taldea bat egin da jungo zen mendatea azkeneko igoera hasteko. Hemen azkeneko Serandiotik pasata, eta ja 3 txirrindulariak elkarrekin zeuden, eta esandakoa, 10 kilometro baino gutxiago geratzen ziren, eta igoera bakarra. Ea zer gertatuko zen azkeneko kilometro hauetan. Atzetik, Stefano Gartzeliren taldea ja txikituta, bakarrik txirrindulari bat, tropeletik tiraka, baina 20 segundoko aldea zegoen besterik ez. Diferentzia erdira baino gutxiagora jitsita zegoen, eta mendatea hastean oso eskasa zen. Iesaldian, txirrindulari bat, Akamargokoa geratu zen, orain bakarrik txirrindulari bat egongo zen lasterketa buruan. Álvaro García izango zen, baina tropela dagoeneko begibistan zuen, eta mendatea bukatu baino lehen harrapatuko zuten. Hor, azkeneko metroak iesaldiarentzako, Álvarok uneoro esfortzua mantendu zuen saiatzeko gutxienez gora iristeko, baina txirrindulari txikia ez zeukan aukera askori itxieran diferentzia mantentzeko. 5 segundo besterik ez, azkeneko 5 kilometrotan, igoera bukatzear, zatirik errazenean, eta aukerarik ez dagoeneko iesaldiarentzat. Saiakerak tropelean, Donosti Berri taldekoek saiatu zuten, beste iesaldi berri bat egiten, ez zuten lortu. Hemen, orain bai, Álvaro García harrapatuta, eta uneoro, esan bezala berri bere erasoak, baina ez zuten lortuko eraso hauek aurre hartzea tropela elkarrekin iritsiko zen igoeraren bukaerara. Eta horrela, orain bai, igoeraren bukaeran, tropela luz eginda, baina batera iritsi zen, eta orteka honetan oraindik ere saiakerak bazeuden ere inork ez zuen lortuko tropelaren nagusitasuna agurtzea, eta jaitsiera hastean
Beno, esan bezala, saiakerak, hor gastronomia baskako txerrendulari bat, Estefano Gartzeliko beste bat. Beno, saiakerak kadetetan beti asko goteia, baina azken 3 kilometro hauetan inork ez zuen lortuko tropelari aurre egitea. Horren bai, jetxiera azkarra eta 2 kilometro besterik ez ziren geratzen helmugarako dana beraka, beraz aukerarik ez aurre hartzeko, eta hemen ikusten dituzue bi txerrendulari ibili ziren metro batzuk hartuta, baina ezin, desarroioa falta eta ezin. Eta orain bai helmugan gure motoak aurre hartu zuen, helmuga ondo grabatzeko, eta adi eskuinetik Estefano Gartzeliren taldeko txerrendulari bat, esprinta luze hasi zuen, eta pantaiaren eskuinetik erdigunera pasa, eta hor ibili izan metroak lortuta, eta bai, Sergio Serrano izango zen garaie lehenengo etapa honetan, tropela oso handia iritsi zen helmugara, 80 txerrendulari ingurukoa, beraz etapa honek ez zuen asko apurtu, baina dagoeneko bageneukan lehenengo protagonista Sergio Serrano, listan ibilitakoa, oso ondo gainera, duela hilabete batzuk, tafean izan genuen Espainiako pistako liga lehiatzen, eta oraingoan berri bere Euskal Herrian beste etapa bat lortu du, beste garaipen bat. Hemen duzue podiumean Sergio Serrano Castillo, bigarren Rafael Martínez Alonso Sañudo, hirugarren Iban Polo Rodríguez eta laugarren Sergio Romeo bat, lehenengo euskalduna Iker Bonilla Moreno eta seigarrena bere anaia Unai Bonilla Moreno. Liderra berdin, baina kansariak hartuta diferentzia txiki batzuk. Sergio Serrano, primera etapa de esta chuma al sprint y gracias al gran trabajo del equipo, victoria. ¿Cómo ha sido? Pues una carrera bastante dura, con sube y bajas, un terreno rompepiernas y nada, hemos hecho lo mejor posible con todo el equipo, ha hecho un gran trabajo y hemos sabido jugar bien las cartas y hemos rematado de 10 y nada, muy contentos. Quedan 2 etapas duras para controlar y defender el liderato. Eso es, intentaremos controlar lo máximo posible los rivales y ahorrar las máximas fuerzas para los últimos 2 días. El equipo será indispensable, ¿no? Sí, un equipo de 10 que ha trabajado muy bien, de principio a fin y nada, muy contentos por ellos. Zorionak. Gracias. Eta orain bai, guazen bigarren etaparekin, txumaren oraimenezko hau, bigarren etapa Leioan izan zuen. Azken finean errotuta dagoen proiektu bat da, eta guretzako postasun handia da horrelako jendetza ikustea, eta batez ere, horrelako proiektu bat bizi izan dugun garaia pasata gero, aurrera eroan alizatea. Argi dago, azken finean umea dira kirolaz egiten hasi behar direnak, eta gero profesional mailara heltzen badira perfecto, baina horrelako arrobi sendo bat eukitea Euskal Herrian benetan postekoa dela. Hitz hauek Leioako alkatearen Iban Rodríguezek eskaini zizkigun, eta guazen ezagutzera etxeko taldearen kirol zuzendariak, bake taldeko zuzendariak zer pentsatzen zuen aurtengo txumari buruz. Etxean korrituta, espero dugu karrera polita egitea, nivel handia dau, ikuste dezakegun moduen, así que, azkenean, Bizkaialdean badekogu talde asko ondo dauzela, baina oin, MMR, Stefano Gartzeli, azkenean horiek beste nivel baten badatoz, eta hori, gu defendatuko gure postua, eta zoz egin dezakegun. Urduritasuna beti dago, azkenean lasterketak dekon urduritasun puntu hori, gero be etxean korrituta, azkenean hori goraka dijoa, eta guk egingo duguna, beldurrak alde batera utzi, urduritasunak alde batera utzi, eta topera. Hauek Jon Inorizaren adierazpenak etapa hasi baino lehen, eta noski, edozein Euskal Herriko lasterketan bezala, aurrezko izan genuen etapa hasi baino lehen. Hemen aurrezkoa izan genuen, dantzariak bikain eginda, eta agintariek zinta mosten, mikronoko profesionalek kamera eta fotofinisha ondo jartzen, eta irteera gaurkoan 54 kilometro izango zituzten txerrendulariak betetzeko gehi
neutralizadako kilometroak, eta mentxe profila 5 igoera eta tramparekin hainbat buelta emango ziren EHUko mendateari, egotzen zen bakoitzean ez zen mendatea izango, baina bai, igotzen zen 3 aldiz jetxera oso traketza eta oso estu eta biratua izango zen. Hemen irtera erreala, Mikel Praderak lasterketa zuzendariak eman zuena, eta azkeneko 50 metrotan gutxienez, lasaitasuna tropelean, baina honek gutxi irango zuen kadetek ez dakite besteik gauza egiten erasoa baino, eta hemen hasiko ziren, eta limusin taldekoek hasi zuten eraso festa. Hemen, lehenengo kilometrotan, orain gaur berriro ere itsasadarrean, Bilboko itsasadarrean eskuinaldean, parajenetan polita Euskal Herriaren historiaren parte den itsasadarra, gogoratu hainbat ontziola eta bar. Eta hemen, mugatik lehenengo pasatzean, tarteko muga izango genuen, eta berriro ere aurrekoan bezala Stefano Gartzeliren taldeko txirrindulari batek lortuko zuen lehenengo postua, pasaren eguneko liderra Ricardo Díaz Txilet, eta lehenengo igoera zita, hau esan puntuagarri izango, baina igoera zen, eta igoera bertina izango zen, mendete izango zen kasutarekiko, eta tropela luzatzen hasi zen, txirrindulari batzuk sufritu beharra hartu zuten lehenengo igoeratik, baina saiakerak une oro, Kajarrualiko lan taldekoek, Zadorra taldekoek, Gastronomia Daskakoek, Euskaldunak buruan hoi polita da, lehenengo egunean Euskaldun gutxi ikusi dituen aurren, baina gaurkoan bai, baina une oro liderraren taldekideak zeuden aurrean, hor eraso bat, Stefano Gartzeliren taldeko batek, eta une oro kadetetan ikusten ari garen bezala erasoak non nahi. Hemen berriro ere bigarren mendatea helmugatik pasatzen hasten baizen, eta honakoan ez genuen tarteko helmugarik, beraz lasaitasun pixka gehiago esprintaren estres hori gabe. Eta orain bai, eguneko lehenengo mendate saria izango zuten, eta mendiko liderra Una Solano oso adi ibiliko zen, sprinta irabazteko eta lehenengo puntuak lehiatzeko. Hemen mendatearen bukaeran, errazago azan zatian, bere taldekideak adi, berari laguntzeko, baina ez, Gastronomia Daskako Martin Cuevas izango zen mendatean garaile, metro batzuk hartuta, pasaren egunean, Una Solanok egin bezala, berak 3 puntu lortuko zituen, metro batzuk hartuta, baita ere Unasek bigarren egingo zuen, eta 3. Korka Korrez Ibañez de Pacua Zadorra taldekoa. Jetxeran, tropela oso luze, oso azkar, errepide oso ona, hemen Bilbo inguruan, eta jetxera azkar batean adiez eguneko lehenengo mugimendu serioa ikusiko genuen. Hemen jetxeran ikusten zue Valverderen taldeko txirrindulari bat, hemen kadetetan oso berezia da jetxeran erasotzea, ze gogoratu 16ko pinoi txikiena eraman dezakete, beraz oso zaila da benetan jetxeran abiadura ematea bizikletari hankekin, beraz habilidadea eta kadentzia altuarekin eraman behar da bizikleta aurre egiteko jetxeran. Eta bi txirrindularik hola eginda, Juan Pedro López eta Aimar Alartzia, Valverde eta Donosti Berri taldekoek aurrera egin zuten. Bai, gube honen edadeko izikintzen zen, eta orduen guri jendia egotezan laguntzen, eta gube laguntzi hoi, nik uste importante garrantzi asko dekola, ezta? Ikusten da afizio asko dagoela, ezta? Ikusten da zaparro mordu edoela hemen, eta horrek esan gure da, futuro badekula, ezta? Metik aurrera. Bai, beste formate korretzen zen, eta hori, baina, ikusten doina gauzak eskat sofistikoago dauz, bizikletare oso beto preparadute,
gazti be bai, baina, bueno, holantzira mundu aldatu egiten da, eta, bueno, nik uste dut guzti be, bueno, ikusten dela, goiko mailan, mazelan profesional mailan, mazelan unibera dago, harina joeten da bai, eta horrek esan gure da, bakauza gondo ikin dizela betipe. Ruben Gorospe entzun dugu lasterketan laguntzen zuela, esan bezala. Berak esan duen bezala, berari lasterketetan laguntzen ziotenak zeuden, eta orain bera laguntzen zegoen. Eta bitartean ikusi dugu nola lasterketa burua handiagotzen zen, beste bit txirrindulari sartu ziren lasterketa buruan, eta helmugatik pasatzean bigarren tarteko helmugan Aimar Alarcia izan zen aurren tropela, atzean saiatzen zen diferentzia asko handitu gabe jutea, baina, bueno, 30 segundotara iritsi zen tropelaren diferentzia. Hemen ikusten zue, atzo bezala, nola, eta Miran Navarro, ibili zen erasoka beti txirrindulari lehiatxo benetan izarrako txirrindulari hau. Hemen lasterketa burua, orain bai, derrepasatuko dugu, Aimar Alarcia Quintano, Juan Pedro López Martínez, Joan Gamundi Adrover eta Víctor Baño San Andrés ziren lasterketa buruko lau txirrindulariak, eta orain ikusiko duzue nola zirkuitoak zeukan trampa bat, jetxera azkar batean, derrepente eskuinera sartu eta horrelako errepide estu eta gogor batean sartzen ziren, gorako eta berako zatiak zituen, eta tarte honetan bigarren aldiz pasatzean beste 5. txirrindulari bat gehitu zitzaion lasterketa buruari, kasu honetan Gorka Korrez Zadorra taldekoa, eta orain 5 txirrindulari izango ziren lasterketa buruan. Maila honetan gogorrak zeuden igoera honetan, Santimami inguruko mailak, eta orain bai, lasterketa erdia pasata, une erabakigarriak, hemen beste txirrindulari bat, aurrekoak hartu nahian, Markel Beloki, aurrekoan esan bezala Joseba Belokiren semea, 10 segundo zituen Belokik, eta azkar batuzko zituen, jetxera nabila baita Beloki, eta azkar errepatu zituen txirrindularak, orain bai berri bere errepasoa 6 txirrindulari Beloki gehituta eta Korrez gehituta. Azkeneko bueltan sartzen bai lasterketa burua bai tropelan nola ez erasoaldiak eta saiakerak, 1 euro. Hemeretzi kilometro besterik ez ilan geratzen helmugatik pasatzean, eta Stefano Gartzeliren txirrindulariak, hau da, liderraren taldekideak tropela kontrolatu nahian, baina egia esan Sergio Serranok liderrak ez zituen aukera asko eta ez zen oso protagonista izan, bera ez da mailetako txirrindularia, pistakoa baita, ortekan ondo ibiltzean, esprintean ikusi genuen bezala, baina ez igoera dagoen unean bera atzera juten da. Hemen lasterketa burua, 6 txirrindulari gainetik pasatzen, 18 kilometro besterik ez. Orain bai, mendiko saria zana, EHU-ko mendatean, eta lehenengo pasaeran, ez bezala, bigarren pasaeran Gorka Korrezek lortu zuen lehena pasatzea. Jetxera azkarra, egun osoan bezala, eta 6 txirrindulariak oso ondo lortzen ziren, diferentzia mantentzea lortzen ari ziren, baina igoera ez da momentutan Stefano Gartzeliren umeak edo gazteak oso azkar ibiltzen dira, bai jetxeran, bai ordekan, eta oso abiadura handia ematen diote tropelari, beraz diferentzia asko murriztea lortu zuten, eta lasterketa buruan 6 txirrindulariek ja ez zuten ulermena, euren zuzendariek esan zieten diferentzia gastua zala, goratu hemen nako proban pingandioak behinuta daudela, eta iesaldia desegin zen erasoka, hemen Gorka Korrez eta Markel Beloki erasoka itzuli baten erdiak geratzen baitzaien etapa bukatzeko. Eta hemen Bilboko itxasarretik azkeneko espazatzean iesaldiaren amaiera, esan bezala Stefano Gartzeliren gazteak harin ibili ziren, lehenengo azkeneko igoera bukatu hasi baino lehen, aurreko txirrindulariak harrapatzeko, eta ondo eraman zuten tropela kontrolatuta, baina kontrolatzea tropel bat kaetetan oso zaila da, eta ikusi, iesaldia harrapatu bezen laster beste erasoaldi bat,
hemen Jimenez Ganga taldeko txirrindulari batek erasoa hartu zuen, eta metro batzuk hartuta mugimendua eragin zuen tropelean eta hainbat mugimendu, eta saiakera berri bere ihesaldi bat osatzeko. Lehen esan bezala, hainbat ontziolen tokia izan da Bilboko itsasadarra, eta honendik ere bere historia eta kutsua dugu Euskal Herriko historioan. Hementxe beste bi jarraitzaile Gartzelik orain bai erabaki zuen txirrindulari bat aurrera pasatzea, hauen Zadorrako beste txirrindulari bat, ikusten duzu, lasterketa burua txirrindulari bakarrak eramaten zuen, eta atzean 5 segundotara beste 3 txirrindulari helmugatik azkenekoz pasatzean 7 kilometroren faltan tropela bizi zijoan, baina 20 segundo inguruko diferentziarekin. Azkeneko igoera 6 kilometro besterik ez bukatzeko, baina gogoratu igoera eta gero jetxera estu eta biratzua zegoela, maila gogorrekin gainera, bai beraka, bai goraka, beraz hor eraki barzan, ze tropela ihesaldiak errebatzen zen orain bai, helmugatik pasata, 6 kilometro besterik ez, eta oso adi, ze orain ikusiko dugu nola sailkapen nagusia lehiatu behar zuten, eta sailkapen nagusian bigarren zen Rafael Martínez Alonso Sañudo erasoa joko zuen 6 kilometroren faltan, eta saiatuko zen tropelatik ihes egiten eta segundoak lortzen, segundo bakarreko aldea zeukan liderrekiko, beraz horrelako diferentziakin liderra izango zen, baina lehenik aurreko txirrendulariek harrapatu behar zituzten. Ikusten dituzue, Rafaelek lortu zuen tropela luzatzea, baina ez zuen lortu guztiz haustea, ez zuen lortu bakarrik joatea, hala ere liderra dagoeneko geratua zegoen. Horrelako diferentzia gutxirekin etapan azkenean gainzariak oso garrantzitsuak izan ziren txuma honetan, eta izan gainzariak erabaki zuten sailkapen nagusia. Hemen tropela eta 5 segundotara zegoen aurretikan ihesaldi taldea, hemen Iruñan ez ikusi dezakegu nola gure motoak aurre egin zuen, eta geratzen ziren 3 txirrindulariak hartu zituen Zadorra taldekoa, Valverde taldekoa eta Jimenez Ganga taldekoa. 4 kilometro faltan, tropelak begibistan argi zituen txirrindulariak eta azkar harrapatuko zituen azken igoera honen bukaeran. Hauek harrapatu eta lehenengo zati hau, jetxearen lehenengo zati hau oso erraza zenez, abiadura handia hartu zuen tropelak, inorez lortu dezan diferentzia handiak egitea, berri bere Rafael Martínez saiatzen, Zadorra taldekoak oso indartsu eta oso aktibo ibili dirala txuma osoan, eta hainbat txirrindulari saiatu bai, baina inork ez zuen lortuko gutxienez hasiera honetan saiatuko. Gure kamarak aurre hartu behar izan zuen, une estu eta zail hori pasatzeko eta helmugara ondo iristeko, baina esan dizakegu guztitasun horiek oso larri pasatituztela txirrindulariek, eta helmugara horrela iritsi ziren txirrindulari bat metro batzuk hartuta, azkenean segundo bakarra izango zena helmugan, baina segundo horrek egin sariak aukera emango zion Ismael Rodríguez irabazleari sailkapen nagusian lider jartzeko Iban Poloren aurretikan eta Rafael Martínez Alonso aurreko egunean bigarren egindakoaren aurretikan. Etapan Iban Polo berak eta Sergio Romeok egin zuten bigarren eta 3. postuak egin zituzten postu hauek. Lehenengo etapan ez bezala, tropela oso txikituta iritsi zen, txirrendulariak banan, hemen liderra duzue, eta hainbat txirrendulari oso nekatuta, oso gorra, beroak oso hor jo zuen bigarren etapa honetan, baita ere bihar urrengo etapan 3. Eta ikusten duzu tropela guzti txikituta, azkenean horrelako kategoria baten 500 metrotako estugune gogor bat jarrita horrela geratzen zen. Hemen podiuma, sailkapenekin,
etapa sailkapenak Ismaelek segundo bakarra atera zion tropelari, eta sailkapen nagusian Gaizariekin segundo bakarra, Iban Polori, baina taldeari 4 segundo hemen, liderra eta irabazlearen deklarazioak. Ismael Rodríguez, etapa liderato en la Chuma, segunda etapa muy dura y muy técnica. Ha sido complicado, pero has conseguido un segundito y lo has mantenido. Sí, la verdad es que la etapa ha sido bastante dura. Desde el principio aquí no ha habido un ritmo muy alto en el pelotón. Hemos intentado estar lo más adelante posible y al final sabíamos que al sprint iba a ser muy difícil. Había, no sé si a falta de 2 kilómetros más o menos, un remeso bastante duro y decidí probarlo ahí. Conseguí abrir distancia y al final meta entré con eso un segundo, pero lo suficiente para ponerme líder y poder ganar la etapa. Después de una rápida bajada, teníais un tramo muy estrecho y muy técnico, ahí se ha decidido la carrera, ¿no? La carrera se decidió, sí, antes del giro de derechas que había para comenzar a subir, me puse en la segunda posición para empezar atacando ahí ya, y luego llego a la meta, la bajada calculando lo máximo posible las curvas, intentando no perder ningún segundo, y hasta meta. Hauek Ismael Rodríguezen hitzak, eta orain bai, guazen azkeneko etaparekin Berangon. Sumaren oroimenezko honen klasiko bat, Berangoko etapa, hemen ikusten dituzue, taldeak, etapa baino lehen prest hartzen, txerrendulariak azalpenak ematen, etapa hasi baino lehen guazen hitz egitera herriko protagonisteekin, baket taldeko txerrendulariekin, berak baitira protagonistak, eta aurrean ez zibili, euren etxean gaude eta euren hitzak eta sentsazioak ezagutu nahi ditugu. Hemen korritze ez? Bai, eta, etxean korri egitea, guretzat oso ona dela, gainera egonkera institutua begiratzen da hori, eta espeziala da guretzat. Oso gorrote, gainera gaude Espainiako berenekin korrika egiten eta gainera, nire urtekoa izan da, oso gogorra izan da, zertu gara, Beztoretatik, Euskaetekin, Espainiako berekin korrika egitera eta gozatu zaitu. Eta guazen ezagutzera, epaiek euren konprobamenduak izten zuten dituzten bitartean, goi-mailako edo antzinako goi-mailako txerrendulariek nola bizitzen duten txuma hau eta nola ikusten duten oinarrizko maila hau? Están dando guerra, gaude eta, kolaboratzeko eta laguntzeko, holako grupo bati, alegin botellines iguales, bien conjuntados, eta alba gaude eta, urtero bezala mengatzen, oso asko aldatu dago. Nik oindala... Kontrol de biziz? Siglo pasauen. No, sí! Ez teko zer ikusiko oinen mundu, nik orduan urtetzen dugun 30 korredore kadetetan, eta... Iker Díaz, Iban Polori, el mayor, tercero, segundo, líder de la regularidad, pero que aspira... Marino Lejarreta handia entzun dugu, eta orain guazen entzutera David López, txerrendul profesionalagoia duela urte gutxi batzuk, eta orain Elkal Kirolaken soziaren 23 urte zazpiko taldea zuzentzen duen txirrendulari profesionaloia. Sí, la verdad que he venido muchos años aquí también a echar una mano, a dar premios, siempre me han reclamado y ahora pues este año que estoy con el equipo sub-23 y formo parte de esa sociedad, pues hay que, aprovechando que hoy no tenemos carrera con los sub-23, pues venimos aquí a ayudar con coche de juez, en la organización y en todo lo que podamos ayudar. Ha cambiado todo, ¿no? Yo ya me doy cuenta en la categoría sub-23 que todo se ha profesionalizado mucho, ¿no? La gente ya tiene entrenador, dietista, sabe cómo hacer muchas cosas, también influye el hecho de que todo el mundo tiene mucha información al alcance, ¿no? En internet la gente puede buscar todo tipo de información, incluso las carreras, pues bueno, cada vez hay más carreras televisadas y hasta, pues yo creo que los cadetes corren ya casi como los profesionales, ¿no? Bueno, como te digo, nosotros en el banquillo sub-23 pues tenemos también categorías inferiores de juveniles y cadetes, entonces ya tenemos ahí gente también en proceso y a la vez pues ese equipo nuestro juvenil pues también en las carreras a las que va pues encima en otros corredores, ¿no? Entonces bueno, tengo gente por debajo que se encarga de esas cosas y a mí solo me dejan ya él. Eta etapa bat seinalen, noski aurreskua. Hor agintariekin Zinta Mosketa, azkeneko etapa hau hastear zegoen,
Noski lehenengo beti ere alkateek zinta moztu zuten Javi García antolakuntza zuzendariarekin batera. Irteran neutralizatua, Mikel Pradera etapa zuzendariaren aginduetara, eta guazen ikustera, etapa honek zer eskainiko zien txerrendulariei etapa luzeena, izan bar zuena, 73 kilometro, 4 igoerekin Urdulizeko mendatera, horietako 2 puntuagarriak izango zirenak. Hemen prest zuzendaria eta pailea hasiera emateko, eta orain bai, 73 kilometro txerrendularien luze izango ziren, azkeneko una, bero handia, 30 gradu baino gehiagoko temperaturarekin, eta gu etaparen hasiera honetan eta une erabakagateak hasi baino lehen, txuma honetan asko laguntzen duen Anabel Landarekin hitzein nahi zen genuen, Berangoko alkatearena eta lastretari babes handia ematen dion emakumea. Bueno, bildura handia eta prekauzio handiagaz hasi ginen froga hau prestatzen, baina ikusten dugu momentua dela, hasteko momentua dela eta neurri guztiak zainduz, posible izan da eta posikagoz, nolabait normaltasun batera apurka bueltatzeko garaia dela uste dugu. Egia esan, txirrindularitza Berangon oso implantatuta dago, tradizio handiagaz eta benetan plazerra eta ohorea. Eskerrik asko Anabel egiten duzun babes guztiaren gatik. Elkar kirolaki, Anabel etapa guztietan egon da, etapa bertan ikusten moto baterik, beraz eskerrik asko eta hemen ikusten ditugu txerrendulariak lehenengo kilometro hauetan, barrika eta plentza inguruan, Aimara Lartzea zaiatzen iesaldi bat sortzen, lehenengo jetxiera azkar honetan, aukerarik ez iesaldientzako, ez dut pesa zituzten txerrendulari batzuk. Txerrendulariak plintxetik pasatzen, lehenengo zati honetan, etapan zirkuitoan hasi baino lehen, tarte bat egin zuten sopela, barrika, plentzia eta Orduliz artean, benetan kostalde polita daukagun hemen Euskal Herriaren mendebaldean, tropela lasai, baina karetetan lasaitasuna ez da inoiz luzerako, eta hemen eguneko lehenengo saiakera, Kajarral Ikolan taldeko Ander Gonzálezek hartu zuen lasterketaren burua eta horrela mantendu zen kilometro gutxingatik txerrendulari gaztea, baina hala ere saiakera indartsua zuen asko iraun, baina ikusi daiteke gaztea izan arren biziketa gainen planta eta itxura oso ona duela. 15 segundo izatera iritsi zen, torpela lasai hartu zuen saiakera hau, ikusisten duzuen Stefano Gartzeliren taldea aurrean zegoela, baina erritmo bizirik jarri gabe. Eta horrela, esan bezala, segundo inguruko aldea hartu zuen, baina kilometro gutxi batzuk basata tropelan aldaketa limusin taldekoek hartu zuten tropelaren burua eta erritmoa jartzen hasi ziren, batez ere hemendik gutxira zegoen mendate puntua harrian tropela ihesaldia harrapatzeko eta puntuak lortzeko bere liderrarentzat, Unai Solanorentzat mendiko liderra baitzen, hemen Urdulezitik pasatzen 54 kilometro falta zirenean peloton grupe Ander González harrapatua izan zen eta limusin taldeko txerrendulariak tiraka jarri ziren ondo ikusten da, zelan eskarga eta ona egin zuten bere liderrarengatik, karetetan ikasten zer egin behar den batez ere txerrendularitzan lan eta lan. Lehenengo mendatearen lehenengo maldak hauek dituzue, mantendu egiten zen aurrean Unai Solano bere taldekideekin, oso adi gorkak horrez sailkapena lehiatu nahi zuen txerrendularia arabarra.
mendatea luzea zen, baina batez ere gogorra zen hasiera, gero bukaera oso lasaia zen. Gorka Korrezen erasoa, puntuak bildu nahian, baina oraindik kilometro batzuk geratzen ziren, baina metro batzuk lortuta Musin taldekoei arazoak sortu zizkion. Eta hala, metroak batu beharrean ibili ziren Musinekok eta tropelean mendia. Lehiatu nahi zuten txerrinu guztik hor mosketa bat, eta berri bere beste erasoaldi bat, beste txerrindulari batekin tropelan lasaitasun gehiago, txerrindulari hau ez zalako bereziki arriskutsua puntutarako, baina puntuak bildu bar ziren. Hemen duzue, Victor Baño, San Andrés, Jimenez Gangakoa, aurrea hartuta tropelari, kilometro pare bat egin zituen aurrean, baina ez, tropelak ez zuen onartu behar horrelako diferentziarik, puntu guztian ez zituzten, batez ere hor ikusten dituzu eskuinaldetik, Una Solano lehiatzen, eskerraldetik Gorka Korrez puntuak bildu nahian, eta horrela lortuko zuten. Azkenean bai, gainen iritsi ziren tropelakoak puntuak lortzera, eta lehenengo Gorka Korrez izan zen, eta gero Egoi Agirrezabala, eta jarraian jaitsiera azkar bat eta gero tarteko helmuga izan genuen lehenengo gaurkoan, eta berri bere Marti Bravo Rekena izango zen garaie tarteko helmuga honetan, eta horrela ziurtatuta izango zituen puntuak sailkapen hau irabazteko, eta tarteko helmuga honen abiadura handitzeak aprobetxatu zuen lehenengo etapako garaileak, Sergio Serranok, eta erasoa jo zuen, abiadura oso handia zalako, tarteko helmuga eta gero, eta iazaldia egitea lortu zuen, orain bai diferentzia hartuta, bigarren itzuli honetan hasi behar ginean, bigarren itzuli hau itzuli zirkuituan itzulia zalako. Oso planta honarekin, Sergio ikusten da pistan ordu asko sartu dituela, eta tropelan lasaitasuna normalean ardura hartzen duen taldea, Stefano Gartzeili taldea, bazeukalako txerrindulari bat aurrean, eta beraz zen talde gehiagorik tiratzeko, Valverde taldekoek tropel burua hartuta, hemen ikusten duzue nola Valverde taldeko batek erasoa egiten zuen, baina Stefano Gartzeliren txerrindulari bat bere gurpilean itzatzia, metro batzuk metro asko ez egitearren, eta egiten bat zituen aurrean beste bit txerrindulari egoteko taldearena, hemen Sergio Serrano berri bere oso ondo igotzen, ez da bereziki igotzaia, baina ez zan bereziki mendate gogorra, malda gutxikoa. Eta hemen tropela erasoak nun nahi, eta ikusten ari gara txuma osoa nola kadetek erasoen zaleak dira, gutxienez eraso pila egiten dituzte, hor ikusten genuen liderra oso ondo kokatuta, baina liderra izan da, eta maiota hain esanguratsua izan da, inork ez zion utziko aurre egiten. Tropela 30 segundotara, Sergiok aldeon hartuta, oraingoan bigarren adiz gainetik pasatzear, baina oraingo hontan ez zen mendiko sailkapenerako baliogarria izango mendate hau. Hemen gainetik hartuta eta jetxera estua ikusten duzue, eta benetan bihurria moto batek ere, eroriko batek izan zuen, baina motoa ondo dago. Bigarrenez, helmugatik pasatzen, hornidura puntua ekatzen zuen Sergiok, gabeteak dira ikasi behar dute, oraingoain bai, ondo hartuta ur botila, eta azterketa herrian ginen, beste bi itzuli falta ziren besterik ez, beste bi goera urdulitzeko mendatera, eta Sergio Serrano bakarrik, baina atzetik erasoak egoten ari ziren, eta beste bi txerrindulari agertu ziren jarraitzaile Gorka Korrez, mendiko sailkapena lehiatzen, eta Ricardo Díaz Txilet, Gazteliren taldekoa, Gazteliren taldea oso txuma ona ibili zen egiten, eta azkeneko une arte horrela demostratu ziguten. Hemen pinganibekin Ricardo Díazek Sergio Serranori esan zion atzean zituela, eta itxoiteko pinganioen onurak dira txerrenduen artean oso ondo ulertzen direla, eta orain lastreta buruan, esan bezala Sergio Serrano, Ricardo Díaz eta Gorka Korrez
Gorka mesfidat izan, beste bi txirrindulari aurrean izan da, bere helburua mendiko sailkapena zen, eta horrela adierazi zien, beste bi txirrindulariek argi esan zioten mendiko sailkapena errespetatuko ziotela. Tropela erasoekin, baina erritmo argirik gabe, eta 30 segundotarako diferentzia. Erasoak bai, baina antolakuntzarik gabe, ez zuen inork lortuko aurrekoak harrapatzea. Beste saiakera gehiago, Valverde taldekoak oso ekipo lehiakorra izan da honetan, eta berri bere, 3 txirrindulariak oso igoera lasaia zen, ikusi dugun bezala aurreko pasadetan, baina igoera zegoen eta hori pasabel izan zen. Orokorrean ondo ulertu ziren buruko 3 txirrindulariak, eta atzetikan beste jarraitzaile talde bat, 3 txirrindulariekin, eta ikusten zuen, bi Valverde eta Gartzeli bat, hor zegoen lehia gutxienez etaparako, sailkapena alere atzean zegoen. Hor ikusten duzue, 5. postuan tropelean liderra argi adierazi zigun saiatu inzala, baina liderren maiota eraman da ezin izan zuela eraso egin. Lasterketa burua Urdulizeko mendatean, azkeneko aldiz, puntuagarriak Gorka Korresek hartu zituen 3 puntuak, eta horrela Unas Olanori lidergoak kendu zion Jetxera Bihurria, berri ere ikusten duzue, oso penditza handiarekin, Jetxera hau, eta adierazi dizuegun bezala, liderra, mendiko liderra, orain Gorka Korres izango zen, eta txapelduna dagoeneko ez egolako puntu gehiagorik. Lasterketa buruan beste 3 txirrindulari batu behar ziren, eta adi beste Gartzeliren txirrindulari bat. Orain 6 txirrindulari zeuden lasterketa buruan, esango dizkizuegun txirrindulari hauek: Gorka Korres, Sergio Serrano, Ricardo Díaz, Diego Gutiérrez, Luis Alberto Lajarín eta Héctor Álvarez. Adi ze Gartzelik talde erdia sortu bat zeukan lasterketa buruan, eta azkeneko tarteko helmuga honako hau Gorka Korresentzat izango zen 3 puntuak lortuta, baina dagoeneko sailkapena erabakita zegoen Martí Bravo Rekenarentzat, Stefano Gartzelirentzat, etapa bikaina egiten ari ziren. Ulertzen ziren, Gartzelirentzat ardura handiena zen, 3 txirrindulari izateagatik, baina txirrindulari guztik pasatzen ari ziren, helburua etapa zelako eta diferentzia mantendu behar zelako. 50 segundu inguruko diferentzia zen, 8 kilometroren faltan, ia argi zegoen, baina gauzak estu egon litezke igoera bat gehatzen baitzen, hemen hasten zana. Tropelean, Valverde taldekoek tiratzen zuten, egia da, txirrindulari bat zeukatela aurren, baina ez ziren fidatzen. Mendatearen hasieran, emalda gogorrena zegoen unean, gogor tiratu zuten, eta diferentzia 30 segundu ingurutara jaitsi zuten. Hor liderra oso adi, baina erasori jo gabe, eta beste erasotzaile batzuk, Ridoi, Valverde, MMR, goi mailako erasoak ez zirenak, eta horregatik ez zutenak lortzen diferentzia guztiz txikitzea, nahiz eta gutxinaka txikitzen ari ziren, 30 segundu inguru zeuden dagoeneko, 6 kilometroren faltan, egonaren gogorrena pasata, tropela luze eginda, baina hautsi gabe. Ikusten dituzue erasoak bai zeudela, baina benetan diferentzia gutxitzea ez zuten lortzen 6 kilometro besterik ez, 30 segundoko aldea, 20 segundo jetxita, baina oraindik ere diferentzia handia zen, eta kilometroak eroz eta gutxiago ez zeukaten aukera askorik, gainera kilometroien erdiak berak ziren, beraz oso zaila izango zen harrapatzea aurreko taldea. Lasterketa buruan, erritmoa gogorra zen, eta txirrindulari batzuk atzean geratzen zen. Gorka Korres bere helburua lortuta, Sodarra taldekoa lortuta zeukan mendiko txapelduna izatea, eta erritmoa ezin aguantatu eta atzean geratu zen. Hemen
geratzen ziren 5 txirrindulariak Sergio Serrano, Ricardo Díaz, Diego Gutiérrez, Luis Alberto Lajarín eta Héctor Álvarez. Oso adi Estefano Gartzelikoak erasorik ez zegoen, sailkapen nagusia atzean zegoen, txirrindulari hauek ez zeukaten aukerarik sailkapena irabazteko, baina pai etapa irabazteko, eta hori zen euren helburua. 3 kilometro besterik ez helmugorako, azken metroak goraka eta dana beraka zegoen. Ia argi zegoen hauek izango zirela etapa irabazleak, hauetako batek orain ikusi behar genuen nor. Sergio Serrano ondo irakutsita zekan sprinterona zara, baina indarra justu zeuden azkeneko kilometro hauetan txuman, beraz ikusi behar zen zer gertuko zen, jetxera azten. Diferentzia 10-15 segundokoa zen, besterik ez, oso diferentzia eskaza, baina mantentzea lortu behar zuten. Hoi aurreratu dezaket. Gure motoak aurrein barzun, meta ondo grabatzeko eta meta goraka zana berango erdigunean. Hemen duzue 5 txirrindulariak elkarrekin iritsi ziren, eta indarreko sprint bat izan zen, inork ez zuen bizileta guztiz lanzatu, eta ezkerraldetik Héctor Álvarezek lortu zuen garaipena sprint pixka tarrero batean, baina argi irabazi zuen beste bigarren, hirugarren eta laugarrena Estefano Gartzelikoak, eta bosgarrena Luis Alberto Lajarín. Atzetik 15 segundotara tropela, eta horrengatik lidergoa ez zuten galduko, eta Ismael Rodríguezek iraziko zuen 2021ko txuma tropelean sartuta, eraso argirik gabe azkeneko etapa honetan, baina bai lidergoa ondo defendauta, hemen atzetik geratuta zeuden txirrindulari batzuk, nekatuta, gogoratu 30 inguruko temperatura genituela, beraz, bero asko, eta guazen podiumarekin, hainbat protagonista ditugulako. Eta podiumean, etapan, lehenengo Héctor Álvarez Martínez, bigarren Ricardo Díaz Txilet eta hirugarren Sergio Serrano Castillo. Hau ziren etapako 3 lehenak. Tarteko helmugetan Martí Bravo lortu zuen garaipena 8 punturekin, horretan lortutako puntuekin. Mendiko sailkapenean, azken egunen erabakita, Gorka Korresek irabazita 11 punturekin, Unas Olanoren aurretikan. Unasek azken etapan zuen lortu lidergo mantentza. Puntuen sailkapena, Sergio Serranontzat, lehenengo etapa irabazita, eta hirugarren eginda, horrekin irabazi zuen sailkapen hori. Bizkaitar honena, Unai Bonilla Moreno, tropelaren eta liderrarekiko, txapeldunarekiko, 4 segundotara. Berdin, Euskalduna da, Unai Bizkaitar eta Euskalduna izan zen. Eta orain bai sailkapen nagusia, Ismael Rodríguez López, Rafael Martínez Alonso Sañudo eta Sergio Romero Daz, txuma honetako txapeldunak, eta podumekoak, eta guazen protagonisten hitzak entzutera. Rodríguez, txuma, sorionak, ha costado, te han dado duro, pero has ganado. ¿Qué tal ha ido? Sí, la verdad es que ha sido una etapa muy dura. La vuelta en general también se ha sufrido bastante, hemos ido muy rápido desde el primer día y hoy con el calor que hacía se ha hecho muy duro, la verdad. Hoy no te has movido y has conseguido defenderlo, pero ha estado justo. Sí, a ver, al final he intentado meterme en algún corte, pero yendo de líder no me han dejado apenas margen para intentarlo y al final ha tocado eso, llegar al sprint, intentar que no se fuese mucho el grupo de la fuga y poder mantener el liderato. Eta hau izan da gana, ezagutu ezagun antolakuntza zuzendariak nola bizi izan duen aurtengo txuma. Sobre todo por la acogida que ha tenido por parte de los equipos. Yo creo que ha sido una chuma muy bonita, mucho equipo, mucha variedad, mucha competición y sobre todo mucha formación. Bueno, al principio ha sido bastante complicada, pero luego en el momento que ya hemos cogido el hilo al tema de COVID, o sea, el protocolo ya ha sido bastante más sencillo, lo ha respetado todo el mundo a rajatabla, lo cual significa que la coreografía ha sido máxima. Pero bueno, yo no, mira, un año como este es bastante complicado que salga como ha salido. Pero ha salido muy bien, la gente está muy contenta, ha sido de todos los 36 equipos, de la de todos los equipos, lo que significa que eso es un punto a favor. Y el año que viene no se atrasarán, ni quienes vendrán, nada de eso, pero la colaboración, porque ya han participado los cuadros en
una prueba. Todos los equipos instructores han venido, nos han felicitado por la organización y por todo lo demás. O sea, vamos a esperar que sea un año similar, o sea, igual o superior a este. Eskerrik asko, Javi. Beraz, hurrengo urte arte 2022 ere txuma egongo da. Ondo segi eta ondo ibili. Zaindu zaitezte.